Zenbat zeate taldian? Zenbat? Zuk abeslari, gitarra jolia aiz? Zenbatek... Berez bost gara. Bost zeate. Beste gitarrista Lier, bajista Nart, pello bateria, eta geu. Eta zuek, bale. Bueno, eta zuek egite rock and rolla, garajia eta blues, ezta? Bueno, bai. Hor garajia zertan da, garajia jotzen zuelako, zen nahi esan hor garajia. Bueno, ez jango ustetan esan estilo batera mugatzia, baina, bueno, bagizue gaur egun etiketetan oinarrituta daula gana, eta, bueno, Zehoz esan ninbiar hor duen, hori. Eta garajia zezartu zu, jendean azteko pixkat, o... Garaje roka, apur bat, guzti diagunez, hori, garajia. Baina, zer nahi dik esan, zen estilo mota garajia, o zer dek hori? Zer klasifika gogu. Bastakit, garajero zer da. The Sonics... Hori da. The Sonics taldean entzekoa, zakit. Soinu apur bat, igual... Ilun haua... Bai, hori da. Distor gehiago duna, bai. Vale. Ondo. Gero azkenan, karo, bost gara, eta bakoitzak bere influenzia Bota honea azina joa. Ez da girondo dagoen, hola, bai. Ezin hobe. Orduan hori bost izan da influenzia ezberdinak, eta bai, egie da diskonetan begon gaela, ez? Soinu aldetik eta aldaketa bila ibila garela, ez? Arrizkatzen gehiago, bai. Haure bai, kendu jo txortena eta beste dana posketetan nien. Orduan, azkenengo diska honetan, pixkat, ja... Gio eta gehiago zoazte zuen estiloa, ez da? Bai, da jende bezan dozku ez, heldutasun bat dauela, ez? Hori nahi guan digetziatek esan, hori hona, hori nahi guan dinorretziak esan. Kanpotik ikustea, bueno, gu barrotik ez da ikusten dugu, baina kanpotik ikusten bada, gu pozik. Ante todo aspekto de buen balance, esatean, itxura hona eta heldutasuna, ez te gutxi.